Begira, gero aterako gara. No hace nada, llega un poco y aquí ya. Me quería dar la vuelta mirando para allá, pero no. Bai, bueno, lentzero tomaren nengi etorri zaigu. Eta irakasleak eta hemen gauden jende guzia, ze kanta kantatzea. Zein kanta kantatuko dugu orain? Lentzero, bai, beraz eztarriak prestek argituzue? Bai, venga.
Orain, 6. mailakoek kantatu behar dizkigute bertso batzuk. Gaupa! Urtea pasatu da, heldu da bendua, eta horrekin batera, baita gabon gaua, Mari Domingirekin olentzero heldu da, opariz bete dute, berriro astua, familiakin elkartu, gure etxeetan, bazkari eta fali, besoak benetan, gabonak eta gero, hasi beharko dietan, ongi pasa ezazue, denoko porretan. Bertso polita. Hala da premontzia izatea. Arroa eta... Jotzen dela, ezta? Eguzki zarrari agur errango diogu eta eguzki berriari ongi etorria emango diogu. Horretarako, orain 4. mailako neska mutil batzuk ipuina kontatuko digute. Eguzki zar eta eguzki berriaren ipuina. Prest entzuteko? Etorri, Anire! Zer nahi duzu amatzi? Nire zantzero eta Mari Domingiren bisita izaten dugulako. Eta porrak. Baizik eta eguzki berri bat jaiotzen delako. Eguzki berria jaio? Nola? Egu berritako eguzki zuri. Itzaltzear dagoen argizari. Abenduako 24 gau berezi horretan. Eguzkia txikia sortu egiten da, berriturik. Haurtxoak bezain biluztik. Hotzaz dardaraka. Horregatik su handi bat egiten da. Eguzkia berotu nahi du. Guk hemen dugun sutea bezala. Egu berri, eguzki zer, eguzki berri! Amatxik eguzkia berria historia kontatu zidan egunetik eguberria gau magikoa dela iruditu zait. Gainera, eguberri egun batean zerbait harrigarria gertatu zitzaidan. Nire logelan nengoela eguzkia nire logelak lehiora azaldu zen. Koskos, zarral naiteke, hotzadarra dago. Bai, sartu. Eta guztien txikia goxo ohean entzan zen jaio berri bat balitz bezala. Amatxiren baserrian egiten zen bezala su handi bat prestatu duguen. Denon artean eguzki txikia eta berria berotzen. Eguzki berria pizteko eta horrela eginen dugu hori. Hilda eguzki zara, jaio da eguzki berria. Zerura begiratzen baduzu, hala da. Ohartuko zarete, egun hauetan, eguzkia beraino erortzen dela. Hil bezala egiten da. Eta egu berri egunetik aurrera, eguzki berria indarra hartzen da. Gero eta su handia. Haurtzara itzultzeko garaia omen da egu berriak. Eta eguzkiak ere alaxe egiten du. Eta eguzki txikia berotu eta berotu eri den bezala, lurrazpiko animaliak lozorrotik irteratzen lagunduko ditugu. Eta baita ziak ere. Oinekin, makilekin, eskuekin, lurra golpatu ziratzarriko ditugu. Olez, lurraz nazaitez! Olez, lurraz nazaitez! Orain denok batera eguzki berriari ongi etorria emango diogu oiukatuz. Agur eguzki zara, ongi etorri eguzki berria! Orain denok batera! 1, 2 eta 3! Agur eguzki zara, ongi etorri eguzki berria! A ver, Martín, bota suera, echa, bota. Dale, Aitana.
Xanti, bota behar dugu zuela. Santi. Bota zuela. Mario, bota zuela, bai. Garasi, torri, bota dugu zuela. Bota. Oso. Garasi bota hori. Irati.
Olentzero kastoai belarritik tira, astoak olentzeroi praketatik tira. Olentzero kastoai belarritik tira, astoak olentzeroi praketatik tira. Tira ta tira, elkarrenak tira tira ta. Konponduko dira. Ederki. Ontzen duzue? Venga, mantxo, guazen antzina. Venga, poliki, lasai. Bueno, vídeo. Bai, nik ez dut nahi. Olentzero. Olentzero jantzaigu, mendira lanera. Tentzioarekin ikatza egitera. Olentzero jantzaigu, mendira lanera. Intentzioarekin ikatza egitera. Horra, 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 horra. Duela eserita dago, horra, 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 gure olentzero. Pipa hortzetan duela eserita dago, ole olentzero. Ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero. Ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero, Bai. A ver, txanda! Txanda! Alderantz, ema vuelta, ema vuelta. Hortxe, ederki hartu, son gainan gaina. Hortxe, ederki. Aurrera.
buztanetik dira, astoako lentzeroi gerrikotik dira. Astoako lentzeroi gerrikotik dira. Tira, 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 konponduko dira.
Aiurre tripal